Haur, badoa itzuli purdiri gabe. Badakit, zutzarela kuskuxero. Zer? Esan zenuen sariari uko egingo zeniola eta denok sinistu genizun. Eta horregatik jarraitu zuten abes batzan eta orain? Ez zurra da? Era guztietako saiakerak egin ditut. Baina guri mezuak bidaltzeko erabiltzen duen telefono hortarako bakarrik erabiltzen du. Hortaz? Akats bat egin arte itxaron behar dugu. Markesaren look berria ikusi behar duzue. Flipatzekoa. Este movida, sis. Sis, kolpe bat hartu du zurrekin buruan. Orain nahi dudan egiten dut. Horretarako naiz tipo gaiztoa. Tipo gaiztoa, zu. Lapurtzen irakatsi behar didazu. Askoz gehiago mereziz, berriz gabia puntuan. Berriz gabia puntuan. Azpi! Pasakabia maitutakoan ez daukazu zentroan itzuli beharrik. Guai. Maren? Harrapatu zaitut. Mugikor hori ez da zure. Lana martxan jarri behar dugu. Baina ez dut tratu horrekin jarraitu nahi. Bakarrik, utziko nauzu. Nik maite zaitut. Eta badakitzuk maite nauzula. Aurrera egingo dugu. Zure alde borrokatuko naiz. Ustazu. Amaitu da. Ulertzen dut, utzi egin nahi duzu. Izar, lehiak eta hori irabazi beharra daukagu basakabi salbatzeko. Oso gaizki sentitzen naiz gertatzen ari dena ez kontatuta Maitane. Egin beharreko egin behar duzu. Naiz eta horrek ondorioak ekarri. Badakit akatsa izan dela zuei ezerrez esatea. Baina basakabirengatik egin dut. Baita zera ere, zure mesederako egin duzu. Uste nuen legala zinela. Baina Maitane bezalako azara. Zoaz pikutara.